Lanbidek Barakaldoko Beurko osoan duen bulegoaren aurrean protesta egin du Lanbidek euskal familiei bizitzeko gutxieneko errenta eskuratzeko jarri dizkien oztopoen aurrean. Gobernu zentralak eta Eusko Jaurlaritzak bizitzeko gutxieneko errenta eskualdaketa sinatu zutenean, salatu zuten Lanbidek ez dituela bete duela ia 2 urtetik bizitzeko gutxieneko errenta kudeatzeko eta eskuratzeko legeria, prozedurak eta erregelamenduak. Hilabete hauetan zehar, 100 familiak salatu dute Lanbidek atzerapenak, burokrazia eta sartzeko oztopoak ezarri dizkiela errenta eskatzen duten familiei. Duela gutxi, Lanbidek onartu zuen 2020ko irailetik 1229 familia daudela kontabilizatuta sarbide eskaera ebatzi zain. Lanbidek bizitzeko gutxieneko diru sarreraren eskaeran formalizatzeaz gain, diru sarrerak bermatzeko errenta ukatu die. Bizitzeko gutxieneko errenta eskatzen ez zutenei. Euskal Enplegu Zerbitzuak uko egin dio kudeaketari eta ia 2 urtez babesik gabe utzi ditu EHko dozenaka familia.